Lanean ari gara lan ikuskaritzarekin, hitzarmen bat sinatuta dugu, eta hitzarmen horren ondorioz hasi ginen formakuntza bat ematen ikuskariak diren pertsona guztiei, han emakumeak eta gizonak ziren formakuntza horretan. Ez ditut ezagutzen zehatz mehatz lan ikuskaritzan prozesu honek zelan eramaten diren, zeren eta lan eta justizia departamentuaren menpe daude, baina edozein kasutan bai azpimarratu nahiko nuke hartu duten konpromiso hori, ez? Alde batetik formakuntzan sakontzea, bestetik unitate bereziak sortzea 3 lurraldetan, eta formakuntza horrek aukera eman die hobeto identifikatzeko non egon aldiren ikusezinak diren arazo horiek, ez? Askotan ikusezinak diren egoera horiek, eta espero dugu martxan jarriko direzen neurri hauekin identifikatu ahal izatea salatu ahal direzen egoera horiek eta neurriak hartzea.